hasi behar dugu hasi, Krakeko kirol festa urteko festa politia, hemen bezeroen artean inguratuta, taberna nahiko giro politia, koston arabera, zortzigarren tokian, gogoratu, 1988 bozka ondoren, Iker Serrano eskubaloian ari dan mutila, urretxo arabera, sailkatu da zuen arabera, zortzigarren tokian, ala ere, 49 bozka jaso ditu, 103,6 lortu ditu. Ikusi hemen gure artean, Xabi Zaldua, 83 botorekin, Xabi Zaldua sailkatu da 7. tokian, bozkaren 106arekin. Beste klasikoa, txapeldun handi bat, Euskal Herriko bost txapela, 6 txapel baditu, Angela Rospide, hau ez da, hau gure artean ez, beste ikusiko du. Angela Rospide, txapeldunaren zatere, txalo handi bat. Bosgarren tokian, mendian bueltak adabilen mutila, eta nola ibili gainera, Zumarrakarra bera, Juanjo Igarzabal, zoriona zuri eri, ondo merezitako, bosgarren tokia lortu dutu, laugarren tokian, selkatu dana ere, honek ere, baditu, merituak, tilatuta, Aritze G. Aurretxoarra, botuen, 108,6, 119 boto, azkeneko valentria, Hawaiko airona bete du, eta podiumera sartzera guaz, aurreko hiru tokietan sartzera guaz, geratzen zaigu, hiru kirolari. Iker, Mikel Valentzia da, Ainhoa Sanz eta Aritz Lasa. Hiruren artean, hirugarrenarekin hasiko gara, hauek Krakeko lagunak ere sari txiki bat jarri diete, eta beraz hauek pasatu beharko dira guaren tokira arte euren saria jasotzera. Ez da edozein botoen 109 lortu du, 104 guztira. Mikel Valencia, zatoz! Zatoz, Mikel! Zorri hona, Mikel! Urretxo balkateak, inek izabalak, sari ematen. Monika, hemen katuko zaren, Mikel, pixka preso. Inek ike komentatzea hemen, Kaparrosen telefonoa ugarko dugularo, ari editzeko. Hala, nola dago popa kanporaketa hori, animozo? Bueno, baina xa Barcelona eguna daudatu meintzak ikuelta, ba, meintze desperantza egin, Bilbo, Atletik eta Barcelona jokatzen dobe, lehenko Mexiken baiatzen zuen aukera bat, batzuk, zintzen zuten, da beste batzuk, ui, eta hemen pelota asko dago, eh? Hala ere pelota gabeko, galdera hau erantzun dira ibaduzu. Errealen hasi zinean, noiz komentako zen erreala berriz? Ia za ez da hogeitik, ez da hogeitik, da bueno. Ointxe bertan gustora nagoen, da bueno, a ber, han ondo segi, da bueno, a ber noiz bai hori etokatzen da. Bigarren tokian, botoen 100,9. Iñaki, porzentaje hori horrekin ia erriko alkate bezala. Hogeita hiru, ez egin, jeno sorruti, eh? 100,9 eta 48 urdun 1.000 bozka. Datorrela, Ainhoa Sanz! Ikusten dugu urtean zehar zenbaitetan entrenatzen, bera bakarri, bidegorrian bera, bidegorrian gora. Hori esan bat dugu, bakarren bat behoriara juten da, horra txunberri eta ikusi jut hori edo korrikan hasi nahi duela. Eta hauei pixka motibatzeko. Zu beste tituloen artean Espainiko di txapel baituzu, bueno, han txapelak ez dira gongo. Hango gominak ekarritu zu, pistan biak, ez? Zorko ez banaiz, 5.000 metrotan eta 1.000 metrotan ere bai.
Aste baten, normalenean bat azeste zenbat kilometro egin ditazke gorrika, Ainhoa? Gutxi gora bera eginduro baita, ma astearen arabera eta kompetitu behar balin bade, ba, gutxi edo gehiago egitetik. Hirro eta mar, eman goi horreko atxungerriri, apunta dezan. Gora Ainhoa, ba, segin izazu horrela, eta eguniko, hori, kumar eratzi, batua pilatu dut sorpresa zuretzat edo, noiz non alteratu zen behar denentzun dela, zerren dauta? Klasiko bat, egizan zu dela, kartel batean ikusi zuela, nire izan, hau da ikusi bat, eta gini zan horren behar. Irabatea, San Marlo, baina eta ere hemen ez dago irabateri. Barran bestaldeko eta barran barrukaldeko, dano bea irabazleak, gaur ondo pasatzea da hemen, gure helburu nagusia, eta ez dakit ondo pasatu gude, baina etorri aritz, zuretzate baitu galdera batzuk eta bozkaren eguneko eta amazazpi koma boster egin, aritz gasa! Txapela burua eta egoi mundua, egin jakizek hartze izun, txapela mundua, txapela mundua, txapela mundua, batetik bestera. Ibi bidea ikusten dugu astero, pilotako ibi bide hori, eta ezin hori adikoa, 2008 urtea, nahiko gobi junta. Horren ere barrio darekin batera, bosten barrua mugatzeko torneoa zera, baina gaur egin festa egiten dugu jarri. Ni hire bigarren botella egin jau nau, bela gutxi, nago masarekin. Ari, ari galdita zua, zer behar da pilotari hona izateko. Eta ari besan di. Gurslan izatea, eiztaria, belarritako bat, eta genio txarra asko. Nola hori osatuta, lau gauza horietatik. Erdiko bi gabe, hori, hori asko segatu gara eta eta bueno, ez dakit gai hibe dut, baina... No, ez dakila. Beste aukera bat emango dugu, eh? Kale arruna ina eta sartu da dira, eh? Eta puntea, Ramon izango da. Ez dakit. Ramon nahiko lan egin jaten da, guri aguantatzen, hasi que... Musea, nintzen zu? Guri da, bai. Eta txarra izango horre. Eiztaria? Iepa, zin. Arrantzaz, historia ez. Bueno, minuti bat ez, handisteko fallo. Eta belarritakoa, ontsi jartzen baizugu, hende, festa bukatu baino lehenago, ia kompleto zaude. Bueno, aritz. Barkatu bromak, eta hau pari lasa! Eskerrik asko, gure artean izateagatik, gozatu festa honetaz, eta esaten didate, datorren urteetan ere, festa, are hobeago izango direla.